Urtero bezala, atorren abenduaren hogeita maikan burutuko den Ibarrako irugarren urte zarkrosa orkestu nahi dugu gaur, hemen. Eurain arteko edizioak herrian izan duten arrakasta ikusita, ba, urtero antolatzen jarraitzeko ilusioa pizten digu, eta urten ere nola ez, ba, auspoaren bidez eta herritar multza handi batek bolondrezki emandako laguntzarekin antolatu dugu. Azpimarratu behar dugu ezinbestean, Elkarte zein orbanakoen e, aldetik jaso dugun e, auspori gabe ezin izango genukela geuria sentitzen dugun krosa borobildu. Puzle honetan derrigor e, aipatu behar herriko taberna eta merkatariek osatzen duten pieza. Garrantzitsune ez bada, garrantzitsunetakoa delako. Beraiek herriaren alde apostu egina dute eta apostu horren fruituetako bat urtean zehar herrian antoladutako ekitaldiak duten arrakasta izango litzateke. Krosaren amaieran urtero bezala herriko taberna eta merkatariek eskinitako saskiak zozketatuko dira, parte hartzaile helduen artean. Ta gaztetxoak aurten ere izango dute oparia. Benjaminetik infantilera bitarteko korrikalari gazteek, kamiseta bana urtero bezala, eta prebenjaminak goxoki zakutxo bana lortuko dute. E, ibilbidea ere aurreko urtetakoa izango da, helduek bos mila eta metro, Ba, plazatiken hasi Euskal Herri alea zeharkatu, e, idoia gauzotiken saninazioa sartu, Saninazio auzotik emeterio arrese, arane zaldune eta azko e, auzoaino iritsiko ja, e, azkoen bueltaman, eta berrize plazaino iritsiko dia. Plazatik egin berrize buelta berdine, bi buelta, dia mila eta lareu metro, gutxi gora bera. Gero gaztetxoak berriz, badintaldearen arabera, irureun metrotik egin mila eta metro bitartean, korri merko dute. Gu izango da plazatik egin azkue bitarteko ibilbidea, ba, bat, e, batzuk azkuen jaletzeie, beste ino, eta bueno, hola. E, Dorsalen banaketa, bueno, lau egunetan zehar egingo dugu aurten. Abenduako geita hogeita behatzi eta hogeita mar, arratxaldeko bosetatik zazpiterri eta bitartean, zean, San Bartolome plazan. Eta abenduak hogeita maikan, eguardiko amabitatik, ordua eta terdi ta bitartean, batoki beren. E, aurten ere, gure leloa korrikalari bat, elikagai bat izango da. Hau da, iskriptzioa janari pakete baten balio izango du. Eta biltzen de janari guztia, elikagai bankura bidaliko dugu. Elkarteako jartzunen duen helbidera.